bidezko bola bat berretik gora, bularrean lertzen zait, ni bizitza naiz. Lurretik hasten den harreman hori, bularrean lertzen da, likidotasunaren sintasia, nolabait ere, bizitzaren metafora, bularrean, bizitzan, ama, hor dago, erdian. Eta, aratago doa, zerura doa, non lo esnatuaren usai, metxen arrastueko zatutako azalaren hautsa, elkartzen den, eta esaten du, kosmologia, espazio, enkontru izugarri hau, denbora batez geratzen da, geratu da dila mundua minutu batez, izan ere denbora geratu daiteke olako harreman batean, horregatik amatasunan denbora ditu, enbat kolore. Baina zulo bat edukitza arruskutsua da, edo zer gauza sarta beriteko burura, defentsarik gabeko turen honetan, ez esfinterrik, ez betazalik. Ama, beti gongo nintzaken izure masaiaren eta hilaren kontra. Ama, zerrekit gogortzen zait batzuetan pikilina. Hortxe, ingortzait agian, ama, neke pikilina barruan dute, handorinoak esan. Eltenik gabeko gorputz eta hitz komunikazioa ama eta semen artekoa. Eta komunikazio hori esentzen beste modu batera. Hemen kriston gatazka egon zen bi feminismoen artean, hizkuntza eta umeak, amak eta umeak. Berdintasunaren barkatu. Feminismoak esaten zuen, amak autoridadea galtzen zuela umearekiko hizkuntza hurbilpenean. Aldiz, Luisa Murarok teori izugarri bat eraikizuen horren inguruan esan zuen. Umeamen arteko harremanaren hurbilpena eta berdintasuna geratzen da, amak jartzen duenean bere hizkuntza umearen zerbitzura. Tolerantzia, empatia, solidaridadea, emakumeek askotan dakiten egiten ondokoarekin, nik ez dut esaten duki, baina askotan bai. Nola betere hurbilpen hori, negoziazio hori, nik hitz egingo dut zuk ulertezazun. Eta autoridadea erabil dezaken momentuan, alata guztitzen hizkuntza berri bat sortzen du. Pampos pirulero, amatxu muxera, muxontzi. Ario pampos muxo lehikundea, hartaburua, tira pampos muxo. Jariotasunez eta kantu zidatziriko hizkuntza bat ekartzen digu. Zergatik Pamposek nolabait ere gorputz, ahots eta hizkuntza horren metaliteratura bat modu sakonean eta literarioan eskaintzeko. Eta horren egiten du, orduri gabeko denbora infinituan, denbora kualitatibo bat erabiliz, edo kairosa entzuna izango dute kontzeptu hori, gaude denbora kuantitatiboa, sekuentziala, kronosa gizonezkoena, eta emakumezkoena, ze labadora jarrita gero zabaltzen da, zabalduta gero ez da jartzen labadora, beraz, gukera denbora sekuentziala badugu, baina kairosa, San Juan, ni konturatuan nago emakume idazleek San Juan su bat beti daukatela bere nobeletan. Proposatu geniokin horbaiti, nahi izanez gero, ikertzea San Juan suak azaltzen dira emakume idazleen nobeletan. Zergatik izango ote da. Denbora kualitatiboa, esanguratsua, besterik gabe. Eta egotearen denbora, gurea, ezin zen batua, beti zan. Hoiekin, denbora guzti hoiekin, asis mundu horrekin, hizkuntza tolerante empatiko horrekin, sortzen du Arantxa Urreta Bizkaiak, amatasunaren sintasia. Eta utziko didazue, irigaraik erabilizuen esaldi ederra hau esaten izan ere hause egin du Arantxak bere liburu bikain horretan. Gizonezkoen aditzetatik, subjektuetatik urrun, izen lagun eta predikatua garatu ditu. Funtsezko erritmoa, identitate morfologikoa lortuz. Sintasi bat, bere neurrira, esan beharreko zioen hitzak, ritmo berekin lortuz, morfologia berri bat proposatuz, ezin baizen bestela. Nork, ze gizonezko idatzi du ama seme arteko harreman bat. Asismu indar batekin, gutxik Arantxak egin zuen. Ondorioak, zergatik Pamposenak, honakoak, irakurri besterik ez dute. Zergatik Pamposeko ama euskal literaturako lehen protagonista femenino moderno da, kontalaria, ikusputua eta pentsamendua, paranatantziaren subjektu nagusian, objektutzat irurita barreko amarkadan emakumezkoaren askapen mugimenduaren lotutazioaren gai erakusle, egunekorokotasunaren zama batez ere, eta ezaugarri guzti horietaz gain, abandonoaren tratara, amatasunaren denbora, sentimonoparentala, nik uste dut oso azpimarragarria direla. Eta zer esatik ez, esango nuke berriz ere, garai hartako emakume idazle batek idatzitako lanak euskal kritikak gora aipatu izena. Nik uste dut hori dela aipagarrienetakoa eta ez dela izan Debalde. Ez da Debaldeko pesta izan, lortu den guztia hitz bakoitzeko
norten bat izan da. Ondia izan delako egin ekarpena, zergatik Panposek egin zuen ekarpena euskal literatura. Beraz, horrekin luzatu naiz gehiena, labur, pasako naiz Koaderno Gorrira eta Hiru Mariak era. Koaderno Gorria, nik ez dakit irakurri duzuen liburu hau, ez baduzue irakurri edarra da, duda honetan irakurtzea komendatzen dizuet. Esango nuke irakurri duen honenetariko dela. Koaderno Gorria 1989 sortu zen, beraz Arantxak Patxadan hartu zuen, santu dago. Eta esan behar da, emakume idazleek horre tarte luze horretan egin zuela, lanik egin zuela emakume idazleak ez. 1989 badakizu zer gertatzen oso importantea. Nor da, euskal literatura. Nork irabazi zuen Euskadi saria? Lehendabiziko emakumea. Lourdes Konderri. Arek ere sugeak eta emakumea jarri zituen martxan. 1989 izan zen, urte bat lehenago Arantxak idatzi zuen Koaderno Gorria, pixpak ematen ari zen. Katazkak sortu zituen arekin, Lourdesek ere bere liburu harrekin. Ez dakit orduan lehendabiziko galderari berriz ere heltzen atzaio eta galdetuko nuke zergatik Pampos horako gatazkak emakume batek saio batera bazten duen edo zerbait egiten duen. Koaderno Gorria. Lehenik eta behin amata nazioen inguruan ingo dutolako sarreratxo bat, kritikak esandako berere kontuan izango dutuz oso. Aktivistak, eremu militarrean euskal literatura, ni bederen, Beñipin, Irene, Derea eta Biok, eta Koadernoko Ama, Gorria, Koadernoko Gorriko Ama, esterik ez ditut topatu, estiloari egingo diotolako kinu bat, Koaderno Gorria maite dudalako benetan, eta azkenik amatasuna eta eremu militarrak uztartzak ekartzen dituen zaitasunak aipatuko ditut ondorio gisa. Nazio eta amatasunaren inguruan ezinbesteko da literatur kritika lerroa, Nora Jubalek eraikia, eta berak esaten du, hau sarrera modura, nik egin ditutolako niretzako importante direnak, seguru zuek beste 1000 diferente egingo zen dituzketela, gainera nik nazio gintzan ez jakitut nizugarria naiz, beraz, barkan azazue esan beharreko gutxune guztiak, nik pixka bat, pintzela da batzuk adituek esan dakoak besterik gabe. Honek emakume honek esaten zuen emakumeak nazioa birsortu, egiten duela biologikoki, kulturalki eta simbolikoki. Hortik abiatzen da nolabait nazio eta emakumetasunaren diskursoa. Gu badugu emakume handi bat, lan handi bat egin zuena, Mercedes Ugalde 1993an, ez zuzen ere tesi bat egin zuena, emakume abertzalen batza ikertu zuen, emakumeok nazio gintzan zer egin genuen. Zauna izango duzue, ez baduzue, hori irakurri gabe, hori kartona, hori irakurri gabe ezin da hil. Emakumeak gerran zer egin genuen edo zer egiten utzi ziguten irakurri gabe, ezin da. Mercedes Ugaldek lan bikain egin zuen eta segitzen du egiten. Bera da gure aintzindari horretan, emakumeen aintzindari zen. Berak esaten zuen, la importancia de la madre en la sociedad tradicional vasca la convertía en un símbolo cultural, símbolo del linaje que renacía en sus hijos, y símbolo de la tierra que les servía de sustrato, y símbolo de la casa que les cobijaba y les hacía nacer a la vida. El mismo Sabino Arana las convertiría en el símbolo de la patria. Hau, simbologia guzti hau, emakumei eman zaien simbologia indartsu guzti hau, nik gogoratzen dut, segurazki zuek ere gogoaltuko duzue, aski ondo islatua dagoela euskal literaturako novela batean. Irigoienek idatzitako Babilonia. Kortzatzen zeate Martzelina bada zegoelan, non lurra zen indarra eta semeak ekartzen zituen, eta aditza, eta aritza antzekoak dira, zuaitza kalidia, bizitza dute, eta bere ostoetan, eta bere adarretan dena dago. Orduan, zuaitz bihurtu zelalako indarra zuen, lurrak eta zeruak ere baiten zituela elkartu, eta semeak ekartzen zituen zan ere gure euskal